Jarraipena emango diogu lehen utzi dugun bideo txikitsuari. Ari ginen apunteak hartzen, entzuten duzuen apunteak hartzen, bai? Geratu gara ibaiekin. Ibaiak, esan dugu alde batetik ur gezak direla, esan dugu ere etenik gabeko ur laster gezak direla, hau dana esan da dago, eta ur laster geza hauek, sailkatu aldira jatorrien arabera, hau da, nola sortzen diren arabera. Eta horrela, euki aldoguz bi sortze mota, eta deituko diogu euri erregimena eta besteari elur erregimena. Hau superarreza da, hitzak esaten duen bezala, ezta? Euri erregimena izango da, euriak sortu dituela ibaiak. Ibai horiek hor daude, euriak sortu dituelako. Eta elur erregimena baldin badu, izango da, elurragatik sortu direla. Elurrak sortu dituela. Bai, orduan, euri erregimena eta elur erregimena. Baina baita ere, ibaiak sailkatu alituguz beste bi sailkapen mota kontutan hartuz. Hau da, ur kopurua, zenbat ur daramaten ibaiak. Bere ur kopuruaren arabera, esan alditugu ere, direla erregimen erregularrekoak, hitzak esaten du erregularra, hau da, beti daramatela ura, erregularra, edo erregimen irregularrekoak, irregularra, hitzak esaten duen moduan, batzutan ura eramaten dute, baina beste batzutan ez dute urik eramaten. Beraz, hau ere erreza ezta, euri erregimena, erregimen erregularrekoak, daramatenean ura, eta erregimen irregularrekoak urik ez daramatenean. Hurrengoa, hau zer da? Aintzira bat da. Zer dira aintzirak? Hauek ere, ozeanoak bezala, ibaiak bezala, itsasoak bezala, printzipioz ur masak dira. Kasu honetan, erliebeko sakonunetan, eta sakonune hitz arraro honek esan nahi du, erliebearen, alde bajuetan, zulenguruetan, sakon une hoietan, ondo hoietan, biltzen diren ur masak dira. Bai, orduan, erliebeko sakonunetan biltzen diren ur masak dira. Formatzen diren, egokitzen diren, osatzen diren, biltzen diren ur masak dira. Hurrengoa, lurpeko urak. Lurpeko urak. Lurpeko urak, baita ere beste izen badaukate, eta da akuifero urak deitzen dira ere. Orduan bi izen erabila lituguz. Akuifero urak eta lurpeko urak. Eta lurpeko urak, hitzak esaten duen bezala, lurpe izango da lur azpian dauden urak. Hau nola egiten da? Nola formatzen da? Nola eratzen da? Kanpoaldean ur korronteak egoten dira. Hau dira edo ibaiak, edo euri urak, eta bar, ezta? Ur hauek, barnera sartzen dira, lurrera sartzen dira, iragazi ondoren, ezta bertatik sartu ondoren. Baina, batzutan, sartzen direnean lurre horretara, geruza iragaz gaitz batekin topatzen dira. Hau da, geruza batetan topatzen dira, eta geruza horretatik berantza ura ez da iragatzen, ez da barrura joaten. Berez, segertatzen da, ura tope egiten duenean geruza batekin toki batetan, ur hori pilatu egiten da, elkartu egiten da, eta hor geratzen da, geldituta bezala, eta horrela, hor geratzen den ur horri deitzen diogu, lurpeko ura, edo bestela, akuifero urak. Hurrengoa, glasiarrak. Zer dira glasiarrak?
Hauek ere, nola ez, ur masak dira, orain arte esan dugunia guztia bezala. Baina kasu honetan, izoztuta. Hau da, izotz masak dira. Ur masak dira, baina izotz masak dira. Non daude, non ematen dira, badakigu. Mendietan, glaziar alpinoetan, poloetan, eta beste leku hotz batzuetan ematen dira. Mendietan, glaziar alpinoetan, poloetan, eta beste leku hotz batzuetan ematen dira. Bueno, hau izan da, gaurkoz apunteak hartzeko eduki duzuen unea. Eta orain, egingo duguna da, bakoitzak bere apunteak irakurri, bere taldekidei irakurri edo azaldu, bai? Eta taldekide guztiak gehitu alduzue, lehen esan dugun bezala, besteen apunteak, besteak esandakoak, ez duzuena zuek oraindik ondo hartu, baina egingo duzu erabiliz, beste kolore bat, kasu honetan urdin kolorea. Eta horrela bazoazte ikusten, zer dan zuena, zer dan gehitu duzuena, eta gero guzti horiekin, edukiko dituzue apunte guztiak osatuta, eta izango dugu bizkatik hasi, eta galdetegitxo bat prestatu. Eskerrik asko, hurrengora arte.